daramatzagu Tolosaldeko arazo sozioekonomikoaren aurrean bertako industria eta enplegua bermatuko duten erabakien eta plan estrategikoen beharra azpimarratzen. Hamarkadak papergintzaren eta ehun industrialaren gainbeheraren aurrean alternatibak eraikitzen hasi beharra dagoela errepikatzen. Ibilbidea ordea oso bestelakoa izan da. Tolosaldeko estrategiari buruz hitz egitean, estrategia industrialari buruz hitz egin behar da. Guk hori argi ikusten dugu. Hau, enplegu politikaz hitz egitea da. Hau, alternatibaz hitz egitea da. Hau, langileriaz hitz egitea da. Guk argi dugu. Ez dugu itxirak bakar bat ere onartuko. Ez dugu kaleratze bakar bat ere onartuko. Enplegu politika eraginkorrak eskatuko ditu. Eta horretarako borrokatuko dugu. Administrazioei Tolosaldeak alternatibak eraiki eta horren alde borroka dezaten, lan egin dezaten exigituko dion. 3.500 langabetu dauzkagu Tolosaldean. Erdia dagoeneko ez du prestaziorik. Gainera, prestazioa izateko zortea dutenei, privilegiatuak direnez, prestazioa gutxitzen zaie, lotxagarria da. Endaki bezalako enpresak. Nola da posible, etendurako ereen bidez, langabeziko 2 urteak agortu dituzten langileek egotea. 9 hilabeteko soldata zorra izatea. Enpresa konkurtso egoeran sartu eta inongo erantzukizunik ez egotea. Non dago administrazioa bidegabekeria honekin bukatzeko. Adibideko presidenteak adierazpen esanguratsuak egin ditu zentzu horretan. Errealitatetik urrun dagoen Gipuzkoa bat deskribitzeaz gain, enpresen itxieren erantzukizuna Foru Aldundian eta ela sindikatuen gain utzi du. Gipuzkoako patronalaren buruak arazoaren muina hor kokatzen badu, ze irtenbide posible dugu euren interesetara gobernatzen dutenekin. Zutik lurrean kondenatu, zaren langile tristea, nekez ginen enpartanatu, ingatu aldiriztea, gertatuak ez du ardura, jende eskladua jaikin, aldaketak datotu dura, norden herriak badaki, oro burura, biarritzan gabi, internazionala, pertsonaren adin, oro burura, biarritzan gabi,